Kaixo, arratzaldeon, laugarren atasa honen helburua da adimen artifiziala erabiliz ebaluazio tresna bat sortzea. Eta gero nola egin degun azaltzea, bainolako ezagutzarik ez daukan beste irakasli bati. Nire kasuan, ebaluazio tresna hori sortzeko erabilideten erraminta digitala ikusi zara eta guazen ikustera nola egin dudan. Bueno, hau izango litzateke ekuizizen sartuz gero lehendabizia saltzen den lehioa, hemen emango genioke krearri, ebaluazio tresna bat sortu nahi degunez, ebaluazioen honei emango genioke, eta aukera ematen digu nola sortu nahi degun. Utxetik astea, guk emandako informazio batekin edo adimen artifiziala erabiliz egitea. Bueno, honi emango genioke. Hemen, egingo deguna da, fitxategi bat sartu, PowerPoint bat, hauxe la piel, nire ikaslekin datorren astean hasiko naiz lantzen, eta landu aurretikan jakin nahi dut nire ikasle horiek ze aurre ezagutzak dituzten gai honekiko. Beraz, ebaluazio diagnostiko bat egiteko erabiliko dut ebaluazio tresna hau. Hemen ikusten dugunez, aukera daka baita ere kuizizek mobiletik jarduteko aukera dauka. Orduan, hori abantailatzat hartuko nuke. Askotan, lanetik etxera edo etxetik lanerako traiektu horretan autobusean, egin genezakelako. Jazar hilo dugu gure dokumentua, eta hemen, nire dokumentua erderaz dago, nik nire modulua gaztelenez ematen detelako. Baina hemen aukera daukat galdetegi hori edo ebaluazio tresna hori ze hizkuntzatan egitea. Nik aukeratu dut, euskera. Número de preguntas, 10. Materia eta grado, hemen dauzkagu pilat aukeratzeko, eta nik aukeratu detena da Ciencias de la Salud. Eta berdina, mailarekin. Behen aukera daukagu, lehen hezkuntza, bigarren hezkuntza, batxilergoa, unibertsitatea baita ere, eta gure kasuan, lanbide heziketa, formación profesional. Baita ere, maila hemen aukeratzeko aukera daukat. Nire kasuan, ebaluazio diagnostiko bat egiteko izango danez, erabiliko dudana da nivel 1, oinarrizkoena. Eta hemen, permite que los estudiantes lean este documento mientras responden, bai. Baten diogu, eta beak sortu egiten du, galdetegi hori. Aurreko atasetan bezala, adimen artifizialak ematen digun eduki digitala, ez dugu lehendabizikoan hartu behar. Beti ere gure geureratu egin behar dugu. Guk sortu nahi dugunaren arabera, aldaketak egiten joango gara. Hortaz, hemen, arrazoi gehiagorekin, hizkuntza aldaketa egingo duelako. Gaztelaniatik abiatuta, galdetegia, euskeraz egingo duelako. Beraz, guazen ikustera, emandako galdera horiek egokiak diren ala ez. Zin da, azalera eta pisuaren hurbilpena. Guazen ikustea, adibidez, hemen daukagu baita ere audioa sartzeko aukera, bideoa sartzeko aukera, baina hori bizango litzateke beste maila batean, premium edo beste maila batean. Gu doakoan gaudez, beraz, horiek ezin ditugu erabili. Hemen irudiak ere sartu genitzazke. Adibidez, buskar, hemen jarriko genuke larru azala, adibidez. Hauxe, hemen guardar emango genioke, baina eta guztiz ere aldaketa bat egin dugu eta hor gelditu alizateko hemen guardar eman behar diogu. Nahi hemen iruditzen zait, ebaluazio diagnostikoa danez, 30 segundu gehitxo iruditzen zait erantzuteko orduan 20 segundu jarriko genuoke. Eta jungo ginateke, guardar emango genioke. Eta hola jungo nitzateke, galderaz galdera, ikusten ea akatsik dagoen egokia den ala ez. Zein da azalaren lodiera Espainetan eta Betasaletan. Hemen oso ondo. Erantzunak ere izan litezke erantzun bakarrekoak edo erantzun anitzekoak. Kasu honetan, bakarrekoa denez, ondo. Eta berriz ere hemen. 30 segundu beharrean, 20 segundu. Eta guardar. Guazen, 3. Zein da epidermisaren ezaugarri nagusia. Azlaren kanpoko geruza da eta odolodiak ditu, beste hau edanak.
Bale, hau da egokia, hau da erantzun zuzena, bigarrengo hau. Respuesta unika ondo. Bueno, venga, hemen sartuko dio beste irudi bat. Adibidez, odolodiak, venga, bezarra ateratzen da, odolodiak. Bueno, guazen, eta guardar, bai? Venga, hemen berriz ere, 20 segundu, eta hemen guardar, bai? Bueno, bola joango ginateke, 10 galderak ikusiz banan-banan, bai? Behin ja, esaten degunean, dakoagun eduki hori gureratu degula eta egokia iruditzen zaigula, egingo deguna da publikar. Emango diogu, publikar, eta orduan, publikarren behin eman da gero, aterako da Quizizeko liburutegiaren barnean aterako da, gure sortu degun galdetegi hori. Bai? Venga, goazen ikustea, zein den gure galdetegia sortu deguna. Aceptar, venga. Hemen menu principalen barnean, biblioteka, gure liburutegia. A ver, venga. Mi biblioteka. Hemen dauzkat, horretikan egin dituten proba guzti hoiedanak. Bai? Bueno, goazen ikustea. Adibidez, emango genioke, honei. Ez? Eta hemen nola partekatu gure ikaslei, nola behaiek erantzun ahal izan dezaten. Bueno, compartir, goazen compartirrea, compartir con los estudiantes, eta aukera daukagu, ja, directamente Classroomean partekatzeko, edo baita ere esteka bat emateko. Esteka kopiatuko genioke eta email bidez bidali edo izan dut bezala, Classroom bitartez baita ere. Behaiek orduan egin beharko luketena da, kode hau sartu eta bertan sartu eta gero, erantzuten hasiko litzateke. Bueno, hauxe da, Quizizekin ebaluazio tresna bat sortzeko eman beharreko pausoak. Oain, ze abantailak aurkezten dituen? Esan detena, adibidez mobileko aplikazioa erabili daitekela. Eta gero baita ere, nahi asko gustatu zaitena da, mailak aukeratu daitezkela. Oinarrizko maila, erdikoa edo goiko maila, eta esan dugun bezala, nik erabiliko dut ebaluazio tresna, ebaluazio diagnostiko bat egiteko, orduan aukeratu duten maila da oinarrizkoa. Baina gero, nahi baldin badegu behin gaia landu eta gero ikusteko gure ikasleek ezagutza horiek barneratu dituzten edo ez, eduki berdina igoz eta hirugarrengo maila aukeratuz gero, adimen artifizialak sortuko dizkiten galderak zailagoak izango dira. Beraz, abantaila hoetako bat hoxe izango litzateke. Gero berriz ere, doakoa deanean ezin dugu, baino bestela, audioak edo bideoak ere sartu genitzazke. Eta arriskuak, adimen artifizialarekin lanean gabiltzenean, arriskua nabaria dana da, partekatzen dugun informazio guztia, eduki guztia, kontuz. Partekatu aurretikan, rebisatu egin beharko dugu, inolako datu pertsonalik ez ditugu eman behar, adibidez, ikasleenak, edo kontu zibili behar dugu, eta baita ere, nan zenbakiak eta hori dana. Orduan, adimen artifizialai partekatu behar dion eduki hori kontuz. Partekatu aurretik, begiratu, berriz ere bigarren galdez begiratu, eta ikusten dugunean ez dugula inongo informazio komprometiturik partekatzen, partekatu. Ezkenean ez dakigu partekatzen dugun informazioa nun bukatuko du. Honekin bukatzen dut nire azalpena, nola egin, ze pauso eman behar diren, adimen artifiziala erabiliz, ebaluazio tresna bat sortzeko. Gero arte.